Anuntzio, Bilbo, arratsaldeon Euskal Herri osoari. Gabon dut Anuntzio baitanik ere zuek guztioi, eta Galtzagorri nagusi edo Gerediagak zioen bezala. Gabon dut Anuntzio. Gabon dut Anuntzio desinteresatu, egu berri poza dut nahi erregalatu. Gabon egu berrien berria aizatu, joan dadin jendea munduan gozatu. Ez dut anuntziatzen merkatuko gairik, enaz komertziante, olentzero baizik, dakardan merkantzia, hain dakardoanik, nahi duenak arbez.